Labur, historia olako soziedadearena, noiz sortu zen? Sortu zen 1994ean, orain dela ja 69 urte ja. Bai, eta asko zarete barruan? Bai, bazkide hemen 250 gera, momentu honetan. Bai, eta bazkidetzeko zer egin behar da edo, ze baldintza bete behar dira? Baldintza gutxi, bi pertsona esatea baietz, eta gero ja asanblada batian, eta lekua balin badago, sartzea. Eta zer dira, ze jarduera duzue Gaztelubide soziedadean? Janaria, ikusten duzu, dantza egiten da hemen, abestu pila bat, eta denetarik pixka. Gero ateratzen gira danborradan, gaur bezala, kaldererotan, inauteritan, denetarik egiten da hemen. Zuek antolatzen duzu eta moga da? Bai, gu antolatzen dugu gure tanborra da. Ateratzen gira gaueko 12an, Konstituzioko plazatik, hor egiten da iloera, banderaren iloera, jotzen dugu eta gero buelta bat ematen dugu alde zarretatik. Eta zer esan nahi du tanborradak? Bueno, danborrada guretzako da gure festa, hori da gure festa. Eta beti izan da Donostiarren festa, batzuk esaten dute, bai, baina baduzute beste festa bat, aste nagusitan, baina hori da gure festa hau da. Nola pasatzen da, nola igarautzen duzu festa? Ondo, normalen gaur 19an egiten dugu hemen elkartean, lagunen artean, eta bihar normalen bazkaria egiten dugu familiarekin, eta gero berriro arratzaldean batera eta berriro honea, afaltzera. Eta entrenamendu edo ariketa asko behar dira eta mogatan parte hartzeko? Ez. Ez gera osona, baina, bueno, 3 egunekin aski da. Ritmoa aski da? Ba, ritmoa berehala hartzen da, gaina gehiena urte pila bat dara maguia ateratzen, orduan, bueno, ondo. Emazteak ez dira onartuak oraindik? Bai, ateratzen dira gurekin. Aurtena adibidez ateratzen dira 28 emakume, gehi zuzendari bat ere bai. Gurekin ateratzen dira. Afarian ere parte hartzen dute? Ez, afarian ez, bihar bai, adibidez, eta bihar bazkaltzeko ere bai, baina gaur afaltzeko ez. Ikusten duzuten bezala, ez dago lekurik. Eta gaina, hemen afaltzeko bakarrik, sartzen gara 120 pertsona bakarrik. Bazkideak 250 balin bagea, gaizki. Eta angularik ezagi ote duzu egin? Angularik? Ez, oso garestia daude, ez. Eta ez daude momentuak hori egiteko, ez. Momentu honetan ez. La tambourada, c'est une fête qui est l'avant du carnaval, de la fête de printemps. Il vient ici en 1813, en 1800, au commence du 19e siècle, il y avait l'armée de Napoléon, qui était ici après, le mont de l'Orgueil. Aujourd'hui, ça s'appelle le mont Urgul. Et en 1813, il y a presque 200 années, l'armée anglaise prend la place de Saint-Sébastien, et surtout parce que dans les champs de la garde, ici à cette forteresse, le tambour de l'armée de Napoléon bat le chant de la garde. Non? Et le peuple, la partie civile de la fête, il y avait beaucoup de fontaines publiques. Et il y avait à cette fontaine pour prendre de l'eau pour la boulangerie, pour ces maisons, et cela. Et ce sont les cuisinières. Nous représentons la partie civile de la fête. Et chaque fois que l'armée fait les chants de garde, ils battent ce tambour, comme ça, et la partie civile réplique avec ces petits tonneaux de l'eau.
les marches militaires. Et c'est un peu cette entente entre la partie militaire et la partie civile.